gure web horri berriaren aurkezpena izango litzateke. Hau, Arakil Fundazioaren babesarekin sortua, gure historia, ekintza eta berri garrantzitsuenak ezagutaraztea eta hartzailearen eskura jartzea ditu helburu. Zer aurkitu dezakezue web orrialdean? Noski, kaperaren historia, ekitaldi ezberdinen argazki eta bideoak, bai gaur egungoak baita aintzinakoak ere, balore handiko dokumentazioa jarri dugu eskura, nahi duenak ditu 1011 artxibo ezberdinetan selkatu ditugun 54 obra idatzi. Aipatu gainera, obra hauetara iristea eta hauek deskargatzea guztiz doainik izango dela. Nola ez, baita ere kaperak dituen aktuazio eta ekintza ezberdinen berri ematea. Esan baita ere oso polita izan dela guretzat, atzerrian dauden euskaldunetara iritsi ahal izatea. Bigarrenik baita aipatu pasaden azaroan aurkeztu genizuen CD eta DVD-ari buruz berri ematea. Badakizue lan honetan Don Eduardo Mokoroaren obra ezagunenak edo lan garrantzitsuenetarikoak grabatu genituela, 2 formatotan gainera. Beraz, musikazaleak izango du entzuteko eta baita irudiak ikusteko aukera ere. Gainera, beharrezko ikuste genuen CD eta DVD-arekin batera, liburuxka batekin osatzea informazio aipagarria eta informazio garrantzitsua gordetzen duen liburuxka. Besteak beste, Tolosarrontzat oso hunkigarriak diren obrak biltzen ditu. Guzti hau, nahi duenak eskura izango du, Zentzen plaza ondoan, dagoen Zabala estankoan eta Zunbeltz musika dendan. Santa Maria Kaperak 100 urtetik gora daramatza Eliza barruan interpretatzen Eduardo Mokoroaren San Juan Zortzikoa, baina aurten lehen aldiz kanpoan egingo du Santa Maria plazan ekainaren 23ko gau berezian. 85 partaide inguru bilduko gara, orkestrakide eta abesbatza. San Juan egunean berriz, meza nagusian, 10etan, Mokoroaren si bemol meza eta orain dela gutxi errekuperatu berri dugun Ave Verum interpretatuko ditugu. Nola ez, Felipe Gorritiren San Juan motetea eta lehen aipatutako San Juan Zortzikoa. 2017 garren urtean Eduardo Mokoroaren jaiotzaren 150 garren urte hurrena ospatuko da. Gure musika kapera Tolosako izena Eduardo Mokoroa izena duen musika eskolarekin batera elkarlanean jarduera ezberdinak antolatuko ditugu. Hala nola, kontzertu bereziak, hitzaldiak, grabazioak, besteak beste. Eta honekin batera bidai berri bat antolatzen ari gara. Oraingo honetan Bartzelonan, Montserrateko monastegian eta hirian bertan aktuatzeko aukera izango dugularik.